Donostin gaude eta nago hemen Surf Festivalagatik presentatzen nire It's Not About the Waves proiektua. Dela pizka rekorrido bat nire bizitza txikitatik nola joan den aldatzen, profesionalki konpetitzen eta gero nire aldetik bakarrik bidaiak egiten, grabatzen eta mundutik esplorazioak egiten. Horri buruz da nire bideoa, presentazio bat. Eta gero, aldi berean, nago hemen presentatzeko nire 5 itsaso hurrengo lana, biarrazten dela. Eta da esplorazio bat munduko 5 itsaso desberdinetatik olatuak bilatzera eta aldi berean olatuaren bila zoazenean esperimentatu munduan dauden kultura desberdinak eta giza esperientzia vital bat etxera eramatea. Horrela egingo dut lehenengo fase batean Indonesia, India, Angola eta gero bigarren fase bat egongo da, aurrerago presentatuko dela eta holan sinpleki holan da.